Haupa Zaldibitar. Urte gogor honen ondarren, Zaldibiko udal gobernu taldekook, honako mezu hau elkarbanatu nahi genuke zuekin. Iazko urte hasi zanen inor gutxi espero zon halako izango zanik hain borobile ematen zon 2020. Pandemia honek denok harrapatu gaitu gaizki, denoi eragin digu kaltea, bistakoa da hoi. Denon bizitza zeharkatu ditu etxetik hasi eta sozializatzeko gune guztit arte. Kaltea ordea ez da berdine danontzat. Lehen ahula zen ahulagoa da orain, haurrak, gaztek, emakumeek, etorkinek eta pentsiodune dira horren lekuko. 2019 ekin genion legintzaldi berriri indar berrituik, eta etzaigu erronka makala tokau. Aurrez inor bizigabeko egoera bat kudeatzen zailtasunei, gaitza hain bihurri eta zabalpen errasekoa izatea batu zaio. Neke handi eragin digu badikon urte honek hoi ez dugu iskutatuko. Halare, herritarrak gehien behar zuten unen saiatu izanan sentsazio ere badegu eta horretxek arintzen digu neke hoi. Atzen gehatu zaigu dauneko aurtengo martxoa. Bapaten eta erabateko konfinamentukin ekin genion gaitza zabaltzea eragozteko borrokai. Ezjakintasunen eta baliabide ezaren erdin, udalak eta herritarren babesare bihurtu zien konfinamentu hartan zaurgarrien zienen sostengu bakarrak. Gogon diteu elikagai banau eta hondakinek biltzeko zerbitzu martxan jartzea, ikasleen etxetara sintxartela banatzea klase jarraitzeko interneta izan zetaten, udalan zuzeneko informazio kanal berrik sortzea, baita herritarrei etxeko egonaldia arindu eta haur eta gaztetxo konfinamentun jasatzen ari zien ura salatzeko ere dinamikak martxan jartzea. Eta ue gogorra izan bazan, ondorengoa etzan erresagoa izan. Neurrik arinduala, oso zaila izan zen horren kudeak eta egokia eitea, bateze udalen ez genulako horri buruzko inolako informazioi jasotzen eta herri txikitan baliabideke mugatuk dielako. Foru Aldundik eraberen, bi aldiz udalbatzan salatu degunez, udal foru funtsa 20% murriztuta dauke maiatzetik udal guztintzako. Alde bakarrez hartutako erabaki baten eta zer eta inoiz baino laguntza gehiago behar deunen udalok. Desberdina izan zen gero abuztun hasi zan bigarren olatu hau. Ekainetik gehiegi lasaitu izanan sentipenarekin eta iraileako etxeko lanak iteko zeudela jakinda, udazken gogorra aurreikusten genuen gehienok, eta halaxe izan da. Zaldibitar asko sufritu due gaitze, batzuk ospitaleare ezautu due, eta zorionez, gaitzak ez digu behintzat inorre eman. Halare, asko izan die hildakok Euskal Herrin eta mundun. Eta maratoi luzea oraindik ez da amaitu eta 2021 gure artean jarraituko do, baita bere ondoriok ere. Beraz, honako esan nahi genuke gure aldetik. Alde batetik, dagokion leku guztitan jarraituko deu eskumena ditu nahi ardurak eskatzen. Hirugarren olatu etortzen bada, ez dedila berriz alakoik errepikatu. Eta hortarako behar dien giza baliabidek eta baliabide ekonomiko jarri daitezen. Neurri lehenago hartzea ezinbestekoa dala esan dute osasungintzako profesionalek. Eta hala ikusi da baitare inguruko herrialdeetako esperientzitan. Eta jarraituko deu aldarrikatzen udalak lehen mailako erakundea gehala eta herritarrengandik hurbilen gaudenak. Eta pandemia honetatik inorratzen utzi gabe ateatzeko eta gaitze herrin zabaldu ez dadin neurrik hartzeko oso tresna baliagarrik gehala. Elkarlaneako borondatea du nahi eskue luzatzen jarraituko deu. Baita beharrezkoa deun eta oraindik iristen etzaigun informazioa eskatzene. Herriri dagokionez berriz, egoera aldrebesau kudeatzen jarraitzeko borondate osoa agertzen deu, eta orain arte bezala, kudeatu bakarrik ez, eraldaketarako aukera gisa ere baliatu nahi deu alden neurrian. Ertzen daudenak erdigune ekartzeko erronkakin ekin genion lana iaz, eta COVID-19 hortako beharra eta aukera areagotu inditu. Gure urteko plangintza hankaz gora jarri bada ere, muinari heldu nahi izan diogu orain arte eta hortan jarraituko deu, herritarrak eta sektorez zaurgarrienak babestuz. Pandemiak lehendik zetozen gabezik areagotzez gainea, herri txikitan dauzkagun balioke azaleratu ditu. Gure inguruk, herritarren arteko gertutasune, komertzio eta ostalaritza txikia, auzolana, kultura agenda, jarraitu dezaun hauek zaindu eta likatzen. 2020 urtea amaitzai joa. Hobea izate espero deu 2021. Jarraitu dezaun bide beretik elkar babesten, gure balio praktikan jartzen eta auzolanetik eraldaketan sakontzen. Urte amaiera honetan hartu ditzagun indarrak datorren nahi aurre iteko eta zaindu gaitezen.